eskuak urez bete ditut baina. Egun zoragarriak izan dira, gauza handiak gertatu egin dira guretzat, eta handienetako bat da oian azaramolaz bezala ondoan eukitzea, bizio bikote gozoa eta polita egin dugula, eta disfrutatu egin dugu ze inauteriak politak izan dira, baina oso politak dira batez ere barrutik bizitzen dituzunean. Bere eskuak urez bete ditut baina nago haserre, lore bat emango dizut nahi baduzu ere. Eskuak urez bete ditut baina nago haserre, lore bat emango dizut nahi baduzu ere. Esperientzia berria, beste modu baten ezagutzeko mintzerian, elkarrekin oso gustora egon gara, horreko kontraktutakoek ere oso ondo zaindu gaituzte, eta ari esan oso esperientzia politiko. Hori, tal cual. Bihartik aurrera zer azen suspentzea, ez da erreza izango